egingo den bihar kongresuak mundu globalizatuaren aurrean, hizkuntza gutxituak elkarlanean nola egin dezaketen aurrera aztertzea izango du xede. Bilbotik Hendaiara egingo da, 4 egunetan zehar, Nerea Olaso lankideak emango dizkigu xehetasun guztiak. Arratsalde on deizuela guztioi eta ongi etorri iparraldearen orena emankizunera. Igandean LGTBIQ+ fobiaren aurkako eguna izango da eta elkarretaratzea deitu dute Baionan. Hitzordu horren aurrean, Les Baskos elkarteak oraindik ere homofobiak gure kaleetan jarraitzen duela salatu du. Bihar izeneko kongresua antolatu dute irailean, Bilbon hasi, Irunetik pasa eta Hendaian amaituko den hizkuntzetatik jalgitzen ari den mundua izeneko 3 eguneko topaketa hain zuzen. Munduko hizkuntza gutxituekin lan eginez elkarlanean, eskutik helduta mundu globalizatuari aurre egiteko xedez. Ez da izanen gauza konkretuetan sartzeko kongresu bat, baina gehiago elgarrekin asmatzea zentzu bat, 21. mendean, ez denak inglesez edo txineraz bakarrik bizitzeko. 2026ko irailaren 23tik 26ra Euskal Herriak etxea emanen dio bizi berritzen ari den hizkuntza komunitate gutxituen nazioarteko kongresuari. Egoeraren diagnostikoa egin ostean, emaitzak aurkeztu, eragileekin partekatu eta 4 eguneko kongresua izanen da. Aditu, aktivista eta artistekin batera, gai politiko, sozial eta kulturala delako, azaldu dutenez. Bakotxak bere hizkuntzak atxiki nahi dituela, baina ez badugu hori zentzu konkretu bat ematen kulturala, baina praktikoa ere egunerokotasun batean euskara edo oksitaniera edo amazija ez balimadugu egunero baliatzen, pixka bat denboran deseginen dela. Interpelaziorako tartea ere izanen da azken eguneko manifestuarekin. Egia da, UNESCOk adibidez egiten duela munduko hizkuntza aniztasunaren diagnostiko jarraiki bat, baina bere lehoetan ez gaitu kokatzen. Gu bizi berritzen ari giren hizkuntzak ez gaitu kokatzen eta nahiko genuke leho bat izatea hor, badugulako toki bat hartzeko hortan munduan eta badugulako zer ekar. Bihar kongresua etorkizuneko proiekzioa duen egitasmoa izanen da. Maiatzaren 17an LGTBI fobiaren aurkako egunarekin elkarretaratzea eginen dute Baionako herrikoetxean hainbat gizarte eragilek. Kolektibo horien eskubideen aldeari da Les Baskos elkartea Ipar Euskal Herrian eta egungo egoera ezagutzeko azterketa bat abiatu dute. Urte bateko iraupena izanen du galdeketak. 2025an fiskaltzarekin 10 eraso inguru aztertu zituzten eta atzerritik etorritako 15 laguni asilo eskatzen ere lagundu diete. Horregatik gurean ere homofobiak jarraitzen duela azpimarratu dute. No, y en a. Violentzia fisikoa zenbait kasutan, lan munduan ere bai, itxuraz elkartasun giroan bizi gara hemen baina jende askok ezin du nahi bezala bizi. Personnes qui ne vivent pas bien du fait de la société leur situation de personnes LGBT. Igandean beraz Baionako herriko etxe parean elkarretaratzea eta asteburuan Urtzadarraren bandera Baionako, Biarritzeko, Doniban Eloizuneko, Azparneko, Ziburuko eta Uzarritzeko herriko etxeen balkoietan. Pixkanaka ari gara gure gaurko emankizuna bukatzen eta ostiralero legez asteburuari begira pare bat hitzordu proposatuko dizkizuegu. Jon Garmendia txuria olerkigileak Ulaintxearen negarra bere olerki liburuaren errezitaldi musikatua eskainiko du Urruñan bihar eguerdian. Eta bestetik festagiroa ez da faltako Ipar Euskal Herrian eta besteak beste Barkoxen maskak taldea ikusteko aukera izango da. Guzti honekin, agurtzen gara, igandean astekaria izango duzue, gu astelenean itzuliko gara, eta bitartean asteburu ona izan dezazuela.